Maider esan dugu ez da, zu jaso zenuen diagnostikoa autismoa izan zela. Eta zuk autismoa duzula esaten diozunean pertsona bati edo zenbat aldiz entzun duzu, jo, ez du ematen? Dauko autismoen inguruko ideia bakar bat eta ideia horrekiko desberdina baldin bazara, ez daue ikusten daukotzune autismo moduen. Hasieran txikitean ikuste zauen, alde batetik berbaiterakuen iztegixen aukela, gero goiz ikasi nauen irakurten taunan, baina gero beste hauza batzutan fizikoki oso torpien itzen txaketxa. Kostaitxe jaten beste ume batzungana hurbiltzie aldaketak txartoruten ituen. Neuri Asperger sindromea diagnostika osostien, gaur egun ez da existiruten diagnostiko hori eta gaur egungo ekibalentie da autismoen lehenengo gradue. Bizitza independentien geike, inon laguntza barik, baina gauza batzutarako behitugu laguntzak batez be gauza sozialetarako, eta hipertsentsibilitatea dauko, eta mundu ez da guretako enge, beraz, gaur egun jente aurrien iten dut ber, bape arazo barik, dauela urtatzu, badibez dauela 10 urte, enitzeke gai izango. Jente aurrien egotiek injarra muten dauz, adibidez, oin hemen nau, eta aukeri dauket pastagatena jentiei kontetako, eta karo, pertsona batzuk ez badotzi erakusten jente aurrien zelan egon, ero jente aurrien berbaiten, gero esti gai izango euren beharrak jente aurrien kontetako, garrantzitsu da. Niri gertau izan jatena da urte askotan zier, enaukela holan erreferenteri, batez be, etzauen, jala urte batzuk, etzauen autista erreferente euskaldunik, eta emakumeek, emakume gorputza daukienak oso gutxi. Orduen, karo, gaur egun autista desente esauketa itut, baina lehen hau enituen esauketan, eta bien hauen nimuruko jentie esauketie. Argazkietan abesten ere ikusi zaitugu? Horre laguntzen dizu? Bai, mordo bat lagunketan duz, konfiantza emuten duz, jente horien gauzak kiteko, gainera nire abesti gehienak egin ditut inklusioen ingurukuek, autisten inklusioen, feminismoen, LGTB inklusioen, bulinan kontrako gauzak, arazuek dauzko salata jakin batzukin, usen jakin batzukin, argi jakin batzukin, vibrazio jakin batzukin, giza harremanak desberdin eraikitzaitugu. Eta hemen Euskal Herrixen adibidez giza harremanak kuadrilletan oinarritzen die batez, eta nik lagun honak dauzket, baina kuadrillaik ez dauket. Maskin da pertsona batek bere izakera osue etapau bier dauenien, bestiekin batera enkajetako, edo baztertu ez izeteko, edo burlek ez jasoteko. Munduanak esaten dau kriston inklusibu edala, baina gero desberdina dan pertsona bat esauketan dauen momentuen, ikusten dozu estiela inklusibuek, beste hitza barnaut. Egun osue, ero hilabete osue maskina egiten egon zarenien, dagotzuk kriston nekie, neke emozionala, neke fizikue mendira fango bazitzen moruen, agian horrek eraiten duz, gero, etxera heldu eta ordu beten egarrez, edo lau egunetan ezin azurten etxetik. Oinez ikasterakoan, nik igatzen nauen oinez basekiela, baina etzala eskuetik soltatzen. Edo hitz egiten zauenean, oso ondo hitz egiten zauen, batez be euskeraz izugarri ondo hitz egin izan dau beti, baina lehenengo pertsona erabila beharrean, beti bigarren pertsona erabiltzen zauen. Ama, lorak guztetan jatzu, eta hori izan lorak guztetan jat, niri guztetan jat, orduan hizkuntza be desberdina zan. Oso jarrera errepikakorrak, hartu jostailu bat eta behin da berez desmonta. Eta bere kasaz denbora asko eta igatzen genuen ez zaukala beharrik beste inokin egoteko. Orduan, alde batetik, txollo bazan, zaintzeko oso erresa zan, baina beste alde batetik esaten gara, hemen zerbait arraroa dago, eta horra ziginen apur bat keskatzen. Zer esan nahiko zenioke bere agian guri begira dagoen norbaiti, bere barruan zerbait desberdina dagoela sentitzen duen persona horri, baina ez dakit? Batez be esango nutzeke, arazu ez dela bera, baizik eta kanpotik zela ikusten dauen, sarritzen jasokoitu baztertu ingo daue, urlean gotzie, baina arazu ez da bera, batzuk urte askotan zirpentzau izan dugu, arazuen horbera da, beti esatuzkoe, hau ezin, hori aldatu, baina hori ez dutzi esaten, inklusibo hau izen bizara, zure jarrerak aldatu. Diagnostikoen bierba da, espezialistekin bierbaen eta diagnostikoe bilatzeko, esauketan, saiaketako esauketan, euren antzeko
pertsonak, eta euren herrixen espadaz bilatzeko sarien, ero nun baiten. Eta askotan zier, izan ditzen atxabaltan autista bakarra, oin batien desente daz, batez be mutiko txikinek, sortu gauen atxabaltan debatea elkartea, debagoieneko autismo duen jenti lagunketako, eta